Gabon, arratsaldeon, zer moduz? Hilabete bat pasada alarma egoera piztu zenetik eta asko dira orduztik gertatutako ezbeharrak. Gure auzoko kaleak ez dira salbuespen bat eta zurrumurru bat bezala hasi zena gaur egun errealitate bihurtu da. Hainbat auzokide elkartu eta sare arriskutsu bat antolatzen ari dira. Borja Urtapanekin hitz egin dugu horretarako, hauei mozorroa kendu eta salatzen ezinbesteko lana egiten dagoena. Elkartasun sare hauek, ez dira konturatzen direla gura berriak kontagiatzeko bidea. Redes de contagio son lo que son, redes de contagio. Redes de contagio son lo que son, redes de contagio. Bai. Bueno, sinesten dizudala, ya te digo. Eta, esaten dute, sekta bat direla. Bai. Eta gustatzen zaiena da jendeak kutsatzea. Ya te digo yo. Bai, ez duela egiten dute janarian. Ez eskatu inoiz janaririk hortik, Ez, arriskutsuak da, bai. Eta eskularroak zulatzen dituzte. Maskarillak bai. Gentuza. Elkartasun zer? Baina zertarako hainbeste rollo? Ziarra eta garbi esan digute. Etxean geratu. Bai, margostu, naturaz gozatu. Eta zer behar baldin baduzu txika, bagaitu Kortiglesera, eta ordaindu, eta globoko jatorroiek ekarriko dizut etxera. Kezi, Mari, kezi, baietz. Ikusi dituztela elkartasun sarekoak elkarri bezarkatzen. Bai. Metro erdiko distantzia errespetatu gabe. Bai. Como lo oyes. ¿Qué me dices? Bueno, sinesten dute, eske hippie hutzak dira. Demora guztian bezarkatzen, eta lehen ez ziren dutzatzen orain. Ni te cuento, eskua garbitu baizera. Eskerrik asko, Borja, kezkagarria benetan. Gertutik jarraitu beharko ditugu sare hauek eta espero dugu laster desartikulatzea. Gabon guzti. Zer? Eskerrik asko. Ikusi dituzuen guztiek eta beste askok Aldezarreko elkartasun sarea osatzen dugu. Egoera berezi honen aurrean elkartzea eta saretzea ezinbestekoa zela ikusi genuen. Lehenengo asanblea irekitik, gaur arte 180 auzogile batu eta antolatu gara. Auzokideen beharrei kolektiboki erantzuteko, krisialdi honek agerian utzi duelako sistema kapitalistak sortzen duen miseria. Horregatik, zaintza eta borroka, elkarrekin lantzen ditugu. Errora joan nahi dugulako, egoera irauli ahal izateko, auzo zaintzaren eta auzo boterearen bitartez. Eta zelan antolatu egoera honetan? Imaginazio askorekin. Teknologia berrien bitartez, bideodeiak eginez, telefonoz, sare sozialen bitartez, etengabe egoerara moldatuz eta bide berriak irekiz, ahalik eta auzokide gehienetara heltzeko. Aldezarreko auzokide guztiek jakin dezaten ez daudela bakarrik. Gurekin zuzenean kontaktuan jartzeko telefono daukagu martxan, egunero ordutegi batenpean datozen egoerak kudeatzeko prest. Auzokideok izan ez gaitezen larrialdia ordaitzen dugunok, elkar zainduko dugu, antolatuko gara eta elkarrekin borrokatuko dugu. Izan ere, auzoak bakarrik salba dezake auzoa.